Epa lagunok ongi etorri lasto txapelen. Kanalera ongi etorri. Total War Warhammer bira eta ongi etorri. Aventura bataila. Honetara zuzenen jokatuko duguna eta imperioarekin jokatzera gatoz. Ea zer moduz moldatzen garen. Volkmar. Fíjatuko dugu Volkmar. Báculo de poder. Noren kontra. Kantzari. Saiatuko gara alik eta bataila honena egiten eta ikusiko dugu zer moduz moldatzen garen eta suposatzen dut etorriko direla errefortzuak etxaiaren txat, beraz, kontuan dizili beharko gara. A ber, gauza da ez dutela artilleriarik eta orduan saiatu algara hemendik zaldiekin flankeatzen. The cult of Ulrich has defamed us. The Midden Wolves should be our allies. For was Sigmar not a worshipper of Ulrich during his mortal span? Instead, they work against us, weakening the empire that our sovereign lord, Emperor Karl Franz, has labored so hard to unite under the twin-tailed comet's glowing aspect. I will have no more of this foolishness. Slay this representative of the Ard Ulrich. Let that be chastisement enough. And then, if Sigmar permits, we may become brothers in arms once more. Now, we must fight this sorry battle, not for my honor, but for that of Sigmar himself. To war! Vale. A ver. Hengo ditugu hemen nasketa bat. Lehen talde modua. Kontrol bat eta egiten ditugu taldea. Arkabuslariak bajarriko ditugu lehen linea batean. Bi arkabuslari gainera ditugu. Orduan jarri alditugu. Spearman! Our weapons are yours! Arkabuslaria jarri aldire hemen aurrean. Eta baiesteruak atzean. Vale. Semigrifoa. Bueno, izate saldun guztiak hor. Zorgine iztaria hemen. Hortik ere tiregin ahal izateko. Artilleria hor. Eta gane ere hor eta bi hauek hemen atzean. Eta zuek hemen eta zuek. Vale. Eurak datoz gure gana. Badatoz. Vale, ez da Boris Tothbringer. Vale.
infantry! Vale, saldunak. Demigryph Knights! We serve France! To battle! Horreltzen direnean. Magian hauen kontra. A ber, ez dira honena gauzak ondo egiteko eta bar, baina bueno. Kabuslariak hori kentze arditik. Hombre! Demigryph Knights! Zer refortzu datoz. Kainoiak dire egitea. A ber! Pick target! Sigma calls! Ja gehiago ikusten ditugu. Ondo ongo. Go! Through to cannons! Demigryph Knights! Strike them down! We obey. No lingering! For the Helden Hammer! Preserve us! Madarikatuak. Vale, justa ez dut ikusi. Antzariak ona. Zuek ona eta zuek. Zuek horra eta zuek horra, vale. Hori bai ez dudala ikusi. Vale, zuek hor ondo.
Eror presia egiten badiegu. Itzultzen diren. Vale, zue jarraitu hor eta zue joan. Flanko horretatik. Zueko litxerri ona. Horra. Horra. Itzuli horra. Ah, vale, refortzoak datoz.
Zuek horra. Zuek etorri hona. Sortu le... Vale, kriston kagada izan da hori. Horra tiro egin. Zeron tiro egin horra. Zuek tiro egin horra. Zuek etorri hona. A ver. Si asmatzen baduzu hortik. Brutal izango litzateke. A ver. Sortu lerroa.
Hau egin da dago, ez? Vale. Cuidadura normala. Ah! No lingering. Ah! Hemen gure Borgmar bere gerra altarrean. Ah! Eta bueno, bukatu batalla. Hor egon da, eskerrak otorrien aliatuak bestela batalla besan nuke. Iaziko, bueno, gureak bere lan egin dute nahiko ondo. Taldorf, bueno, bidali ditu Reisguarra. Eta batidoreak. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.